Badirudi hemen hasten dela festa, ez? Ze festa? Argi dago, ez da? 1, 2, 3, 4. Berriz da ondo, basatzera gatoz. Dantzatuta bestera ikasteko asmoz. Amets berriak Ezagutu, maitasunitza xuxurlatu, izarrezpia oiukatu. Entzun orain zu. Ezin jakin noiz datorren udarik onena. 2, 3, 4 goazen. Batzuk ez gara basakabiko umen mokoak. Zerua da gure muga bakarra. Eta gazteak gara. Ezin jakin non dagoen udarik onena. Gauzak hartuta abentzun goazen abestera. Ezin jakin noiz datorren udarik onena. 2, 3, 4 goazen. Goazen! Bideo hau eta beste asko ikusi nahi badituzu, jaitsi gure apa. App Store eta Google Playen eskuragarri. Ez galdu! 1, 2, 3, 4 goazen! Goazen!